eguerdion eta ongi etorri guztioi, sortzailea kazetari eta kazetaria sortzaile izenburuarekin bataiatu da segidan izango dugun solasaldia, Sustraiko Lina eta Garbine Ubedaren eskutik izango duguna, kazetaritzaz eta sorkuntzaz solasean aritzeko aukera izango dugu, ordubete inguruan eta hortik joko dugu akaso gai zabalagoetara ere, euskal kulturari, horren sustapenari eta euskararen egoerari berari begira jartzeko ere. Eta sona handiko bilagunen ekarpena izango dugunez, beraiek aurkeztera joko dut. Batetik Garbine Ubeda, Jaiotzez Tolosarra eta Hendaian bizi dena, kazetaria eta diseinatzailea eta idazlea ere bada. Eta arlo horretan ibilbide oparoa egina du Argian, Euskaldunon Egunkarian eta Berrian. Eta beste hainbat eremutan ere, horrez gain Argiako zuzendari ere izandakoa da, eta joan den martxoaz geroztik Euskal Idazleen Elkarteko lehendakaria ere bada. Eta bestetik Sustraiko Lina, Jaiotzez Urruñarra eta Iruñean bizi dena, izate zuzenbidean lizentziaduna, baina bertsogintzaz gain kazetaritzan ere lanak egin izan dituena, 2016an Ricardo Arregi saria eskuratu zuen, Argi aldizkarian egindako elkarrizketengatik, eta bertsolaritzari dagokionez, aski ezagunak diren lorpenak, 2001etik finalista izan da Euskal Herriko Bertsolari Txapelketa Nagusian, eta 2014ko eta 2016ko Xilabako txapelak ere bereak ditu, beraz. Eskerrik asko eta ongi etorri, zuei ere bikote. Zuei. Eta datu horiek aipatuta, esan bezala kazetaritzaz eta sorkuntzaz hausnartzeari ekingo nioke. Hortik tiraka sartuko gara gai zabalagoetan aipatu duguneran. Ordubete inguruko tartea horretarako hartzea da asmoa. Ikusiko dugu, eurak zenbat luzatzen diren, zenbat luzatzen garen eta bar, baina asmoa ordubete inguru edo horretan aritzea da eta ondoren zuentzako galderak, iradokizunak, kexak eta dena delakoa botatzeko tartea ere irekiko genuke. Eta bete-betean solasaldiaren izenburuari helduta, Garbine aipatu dugu idazlea, diseinatzailea, kazetaria, Sustrai, bertsolaria, kazetaria zenbidean lizentziaduna, kurrikulum handiko bikotea da, sorkuntzan dabiltzan kazetariak edo kazetaritzan dabiltzan sortzaileak zaretela esan daiteke, eta ez dakit ikuspegi horretatik zenolako iritzia daukazuen komunikabideetan sustatzen den kultura ereduaz, edo sustatu edo behintzat berri ematen dugun kultura eredu horretaz, sarri esaten dugulako Euskaldunok etengabe kanpora begira gaudela erreferentzia bila eta bertakoari kasu handirik ez diogula egiten, irekian planteatzen dizuet eta animatzen denak heltzeko. Nik bereizi egingo nituzke komunikabideak esaten danean, ze komunikabidetaz aigean, ez? Esango nuke euskeraz ari diran komunikabideak, oroar, jarraipen aski ona egiten diotela kulturari. Berriari buruz ari naiz tokiko euskal edabideetaz eta gainerakoetaz. Nik esango nuke, horiek jarraipen aski ona egiten diotela, produktuz produktu joaten direla, liburu bat argitaratzen dan bakoitzean edo disko bat argitaratzen dan bakoitzean eta bar, ematen dute berri. Nik esango nuke, beste komunikabideak bazterrutziko ditut, ez zaizkitelako interesatzen, horiek jakina beste toki batea begira ideala. Orduan, kanpora begiratzen da, kanpora begiratzea ez dut uste txarra da, nik berez. Uste hor neurri kontu bat dala, ez da. Nik gehiago kezkatzen nauna da, kultur arlotik kanpo erakusten dan kulturak, horrek kezkatzen hau gehiago. Gero eta gehiago kultur orokorra oso menpekoa dugu, naiz eta euskaraz ari garenean ere erakusten ari gara sarritan regionalismoa. Eta ari gara Euskaditik eta aztutze zaigu euskararen nazioa. Niretzat hori da konpondu beharreko gaia. Sustrai. Bai, ni uste dut ados nago Garbinerekin oroar euskal medio edo euskarazko medio edo deitzen ditugun horiek kultura ongi zaintzen dutela eta aski ongi lantzen dutela. Nik eskatzen hauena da euskara ardatz duten, euskal kultura ardatz duten medio horietan ere ez ote den nari nagusitzen
eventoen kultura, zenbakien kultura, ezakit, adibidez, Durango da honen adibide gorena, ez? Zenbat berrikuntza egon diren, zenbat liburu salduko diren eta zenbat disko saldu diren, nortzuk diren salduenak, hori dena esplikatuko digute igande eguerditik aurrera, ez? Eta ez nago konbentzituta horrek mesede egiten dionik kultura ulertzeko nire ustez modu sano bati. Baina ez da bakarrik disko eta literaturarekin gertatzen, bertsolaritzarekin gauza iguala gertatzen da. Iristen da txapelketa eta denak itxutzen gara bertsolariok barne 15.000 zenbaki magiko horrekin, ez? Eta, bueno, ongi dago, egon bar dira 15.000 persona, saldu behar dira liburuak, baina uste dut, agian kultura ulertzeko beste modu bat ere ekarri beharko genukela ardatzera. Horrek mesede gehiago egingo liokelakoan barruko erreferentzi hoiei edo. Hala ere, egin nahiko nuke ñabardura bat eta kanpoko eta barruko esaten den horretan, uste dut, ala beharrez, zorionez edo zoritxarrez hori bakoitzak erabaki dezala, baina inorrez dela ja bizi barruan bakarrik edo kanpoan bakarrik. Gero eta gehiago, hemen gauden guztiok, seguraski gutxienez elebiduna gara, eta horrek eramaten zaitu, euskarazko kultura konsumitzera, baina kanpokoa ere konsumitzera, eta erreferentzi nasketa bat sortzen da hor. Kontua da, eta hori da bakoitzaren autuan ikuste dut hor dagoela, zuk zein duzun ardatzean edo zein duzun muineko, ez? Eta bai uste dudala medioek hortan asko eragiten digutela. Kazetariak zaretela ere aipatu dugu, kazetaritzan aritu izan zaretenean, adibidez, kulturaren ez dakit sustapena edo horren berri emateari dagokionean, ze betaurrekorekin aritu zarete edo ze betaurrekorekin aritzen saiatu izan zarete. Begiratzen dugun horretan ikusi nahi duguna ere batzutan badagoelako norbere gainezta, sustatzen dena, izan erakunde publikoetatik, edo gizartean, edo dena delakotik gauza bat izan daitekeelako, eta horren berri ematerakoan, edo horretaz irakurketak egiterakoan, kazetari gisa ere eta sortzaile izanik, baduzuelako posizio bat, edo, esango nuke. Nola begiratu diogun? Nik kazetaritza lana tokatu izan zaidan bakoitzean, eta zerbaiti buruz idatzi behar izan dudan bakoitzean, izan disko bat, o izan liburu bat, beti hasteko inbidiaz begiratu diet. Eta miresmenez ere bai. Zergatik, gauza jakina dalako herri hontan ez daula bizitzerik, sorkuntzatik, ez dago bizitzerik. Orduan, badakigu denok, sortzen dela ordu txikitan. Loari orduak kenduz, edo familiari orduak kenduz, lanetik kanpoko orduetan sortzen da. Beraz, alde hortatik miresmenez begiratu izan dut. Eta inbidiz ere bai, nik askotan sortu nahi izan dudanean ezin izan dudalako, nire bizibidea ere, ogibide behar dut nik ere, dirua ere behar dut bizitzeko, eta beraz, batzutan behartuta nago. Eta miresmena diodanean badago beste alde bat ere, ze sorkuntzak, berez eta senez ateako zaizun gauza da, baina gaur egungo paisaia ikusita, eta paisaia esaten detenean da, supermerkatu batea jun eta zer ikusten dan, zer entzuten dan, supermerkatutan, tabernatan, kalean, zer dago? Ez dago gure musika, ez dago gure kultura, dago beste zerbait. Eta batzutan, berdin da, nahi gertatu izan zait, garberako eroskin sartu, eta momentu jakin batean, begiak itxiko banitu, ez dakit nun nagon, ez dakit Salamankan nagon edo Donosti nagon. Eta berdin, liburuen zerrendan jartzen nahi zenean, ez dakit Euskal Herrin nagon, onon Kristo nagon. Ze saltzen dizkidaten gauzak, denak dia, el rei emerito no seke, eta besteak ez dakit zer. Horiek dia saltzen dizkigutenak, eta euskerazko kultura dago txoko-txoko batean, ikurrintxo batekin, hori bai, baina hori da. Orduan, pentsa ze adorea behar dan batzutan sortzeko.
Eta hortik aurrea, nik sortu izan dudanean sortu baino kazetaritzan aitu naizenean, hoietaz, beti auspolana egin dut, beti. Irutze zaitelako auspolana dela guri tokatze zaiguna. Eta ez larrutzea, eta ez dakiz zer, ez? Tokatzen zaigu, lehenbiziko eta behin ikusgarritasuna ematea, beste inork ematen ez dielako. Neri artistak elkarrizketatzea tokatu zaidanean, beti saiatu naiz, hola esan da gauza obvio bat ematen du, baino ez da, eta da, persona hori errespetuz tratatzen. Alegia, bere lana ezagutzen, bere lanera hurbiltzen. Idazle bat baldin bada, bere liburuak irakurrita eukitzen, musikari bat baldin bada, bere diskoak entzunda eukitzen. Gauza oso nabarmena ematen du, baina garantizatzen dizuet ez dela egiten, edo ez 100%. Hori batetik. Bestetik, saiatu naiz Google kazetaritza ez egiten. Horrekin nik zeri deitzen diodan Google kazetaritza, sustraiko linari elkarrizketa bat egin behar baldin bat zaio, ez sartzen Googleen sustraiko lina eta ea ze atera den, eta historian zehar egin dituen adierazpen guztien inguruko remix bat egin eta horren inguruan galdeza. Ez. Saiatu naiz, beti lehenengo pausua horri txuri baten aurrean jarri eta pentsatzen. Nik ze galdetuko nioke persona honi. Neri ze interesatzen zait persona hontaz. Zergatik aukeratu dut nik persona honi elkarrizketa egitera. Eta egit oso gauza basikoa, oinarrizkoa ematen duela, baina iruditzen zait ez dela egiten. Eta hortik ateratzen dela gero, bakoitzari esan nahi duen hori esan alizateko espazioa emateko aukera. Norbera ere predisposizio batetik abiatuz. Hortaz gain, beti saiatu izan naiz, eta hori oso zaila da, eta ez da askotan lortzen, persona hori momentu egoki batean harrapatzen. Eta hortarako, zaila da, egunerokotasunaren zurrunbiloa, aktualidadearen zurrunbiloa, eta hortatik nola egiten da ies, ez da? Azkenean, normala den bezala, bersolari txapelketa bat dagoenean, kazetariak gainera etortze zaizkizu. Oso ongi, baina ni ez nago konbentzituta, inolako munduko txapelduna handiena izan da ere, final baten biharamunean elkarrizketa on bat emateko baldintzetan dagoenik. Persona hori. Badakit jende guztiak elkarrizketa hori irakurri nahi duela. Baina seguraski txapeldunaren elkarrizketa askoz interesgarriagoa litzateke 4 hilabete beranduago egingo balitz. Gauza bera, disko bat edo liburu bat ateratzen duen artistarekin. Eman inbar ditu elkarrizketa biek, agertu inbar du, agertu nahi du, ados, baina 20 aldiz, 20 mediotan diskurso berdina errepikatu duzunean, azkenean norbera ere gastatu egiten da, eta uste dut, ez dela inerresa, ez dela libre persona bat ez hitz egiteko. Hori politikoekin oso nabarmena da, zuek politikari baten elkarrizketa on bat nahi baldin baduzue, irakurri kargutik kendu duten politikari baten elkarrizketa. Ez karguan dagoena. Bueno, nik uste dut kulturgileokin ere antzeko zerbait gertatzen dena, ez da. Hor daude oreka ezberdinak, aipatzen genuen ikusgarritasun hori, auspotu behar hori, zuk ere auspotu nahi duzu, baina denak batera auspotzen ari baldin bagara, zer lortzen dugu? 15 egunetan zeruan jartzea persona bat, gastatzea erabat, eta gero urrengo urteko beste 50 marrastetan aztu iten gara persona horrekin, eta, bueno, ez dakit, nik uste dut, hor badagola bilatu beharko genuken oreka sanoago bat, baina horrek suposatzen du merkatuaren legeetatik ateratzeak, eta gu ere merkatuaren legeen arabera bizi gara, hori da. Eta prekariedadean. Eta prekariedadean,
esan nahi dut. Bai kazetariak eta bai sortzaileak gainera. Da prekariedade orokor bat. Bai. Eta egia da, gu besteak ez bezalakoa gara, prekariedadean gabiltza, baina gero eraberean ausardirik ez daukagu batzutan gauza apartekoak egiteko. Egin nahi ditugu bestek bezalakoak, egin nahi ditugu elkarrizketak, zuk esan duzun bezala, biharamunean, eta ez dugu beste patxada hori hartzen. Ez beti behintzat, ez? Eta hor gure kontraesanak ere hor daude, ez? Ez dugu lortzen nortasun propio hortan aitzea, ez? Bai, eta horrekin lotuta lehen hasi naiz esaten oso eventuari lotutako kultur trataera bat geneukala, oso zenbakitan, oso salmentako purutan, baino era berean, esango nuke, gaur egun nagusitzen den kultur kazetaritzaren kutsu bat, badela oso kirol kazetaritzarena. Osea, bersu txapeletan nabarmena da, previa, saioaren kronika, txapeldunaren elkarrizketa. Ikusten dugunean liburu aurkezpen bat, disko aurkezpen bat, horra gertzen da editorea idazlearekin, ez dakit, urrutiak fitxaje bat presentatzen duenean bezala, kasi, barkatu esagerazioa, baina, eta ez dakit nik ez dut esaten gaizki da honik, inundik inora, baina hortara erortzen gara, eta da, fitxaketa aurkezten dugu, egiten ditu 3 adierazpen, biharamunean orria berrian, eta handik astebetera elkarrizketa, ez? Ezke dira oso pauta deportiboak. Eta ez nago konbentzituta horrek on egiten dionik, edo hori denik kulturaren tempoa. Baina hori oso gauza personal bada, Osea, ez dakit, aipatzen ari zareten honekin guztiarekin, gauden tokiari zaiteten gabe burura etortzen, Durangon gaude, eta badaunea kaso Zurrunbilo horretan erabat sartua gaudena, ez da? Euskal sorkuntza bere puntu gorenera iristen dela dirudien urte garaia izaten dau, aldi berean sortzaileak etenik gabe beren publikoarekin, baina kazetariekin ere egotera erdi behartuta daudenak, eta kazetariok ere, eta hor autokritika seguru asko, hemen harrapatu nahi ditugu, postuan harrapatu nahi ditugu, harrapatu orduko okurritu zaizkigun galdera harin zein sakonei erantzutea nahi dugu, nolabait, elikatzen dugu etengabe, batetik zein bestetik Zurrunbilo hori, eta oreka hori topatzea, ez da erraz, atera behar da hortik, edo izan behar da ausardia hortik ateratzeko ere, ez? Ez dakit. Nik esango nuke konsumismoari lotuegi gaudela, ez da? Eta gero, hau handiz esango dugu, ez? Kultura ez da konsumoa, kultura ez daki zer da, eta bestea da, baina gero ez da egia. Gero, begiratzen zaio, sustraik ondo esan duen bezala, zenbakiari, eta begiratzen zaio konsumoari eta modari. Eta gero eta zailago da, bai liburutan, bai diskotan, bai edozen produktotan, berehala kadukatzen da dena, hori oso bitxi egiten zait, oso bitxi egiten zait, ze azkar sartzen dien gauzak, eta ze diskurso teorian polita daramagun, baina ze praktika itxusia, ez? Eta nik ez daukat erremedioik hortarako, esan egiten dut, baina gero ez dauka... Ez dakit nola konpondu behar dan hori. Nik uste konponbidea beharko lukela gugan sinistea, ez? Eta gureari errepatzea, baratzari behiratzen zaion bezala, gurea, eta hori da jaten ematen diguna, eta hori da gu gara hori, baina ez dugu sinisten gero. Ez dakit. Nik ere ez dagoet erremediorik, Bai, hola da, eta niri deigarria egiten zait, orain euskal kulturako produktu askorekin gertatzen zaidala museotako kuadroekin gertatzen zaidana, ez? Eta hor bai daukala kazetaritzak eragin bat, nire ustez aski perversoa dena, ez? Nik arteaz ez daukat jakintza apartekorik, baina ez dakit nola museo batera joaten naizen bakoitzean, badakit zein den kuadro ona.
ez dakit nola, baina badakit Reina Sofiara joaten naizenean, Gernika dela hango altxorra, ez? Eta joan aurretik, ikusi aurretik. Eta badaukat sentipena, gu ere ez gaudela hortik salbu. Jendea Durangora etortzen denerako, badakiela idazle edo musiko batzuen liburu edo diskoak onak direla, irakurri gabe. Zergatik, aurretik dagoelako medion, ez dakit nola esan, oihartzun bat, eta hori ona da, beharrezkoa da, baina igual gure kontraesanak ere asko seinalatzen ditu, ze ari gara esaten etengabe ezberdinak izan behar dugula, beste kultur modu bat sortu behar dugula, baina guk ere badauzkagu gure hegemoniak, guk ere edaten du kanal jakinetatik, eta gu ere lerratzen gara, zepo berdinetara, ez? Eta esaten dugu euskal kultura ikusezina dela, jakina euskal kultura ikusezina da, baina euskal kulturaren barruan ere badauzkagu ikusezintasunak. Orduan, karo, oso erresa da esatea, jarri fokoa euskal kulturarengan. Bai, baina gero nik uste dut hori eskatzen dugun momentutik, eskatu behar duguna dela, euskal medioei eskatu behar diguna dela, jarri fokoa euskal kultura osoan. Eta denengan, hemen ere badaude ikusezinak, ez? Orduan, karo, betiko dilema hori, ez? Ikasgai asko ateratzeko aukera izango horko solasaldi honetatik kazetariok ere. Gugan sinistaren inguruan hitz egiten zenuen zuke Garbine, eta foko beharraz ere hitz egiten da, ikusezintasuna edo euskal kulturaren barrean egon daitezken desorekak ere bai. Horrekin lotu nahiko nuke Sustraik berak argialdizkarirako Gorka Urbizuri egindako elkarrizketako titular nagusia edo kultura gutxitua garela, baina gutxizalea ere bai batzutan eta gutxi eslea askotan. Gure artean ere baditugulako alako talkak, desoreka hori seguru asko kazetaritzatik sustatu ere egiten delako, lehen aipatzen zenuen, kritikarako edo tartea ere hartzen dela, lehenik eta baina auspotu beharrean beste zorroztasun batzuk etortzen direla, egoera komplikatua edo delikatua dela esan daiteke titular horrek uzten duen ideiagatik, Sustrairi dagokio erantzutea, beha gintzun elkarrezketa. Nik uste dut, esaldi hori profezia bat dela, ikusita berritxarrakei gertatu zaiona oain dela hilabete, ez? Ez dakit, nik berritxarraken Samameseko MTV horren inguruan horixe gara, eta gaina iruditzen zait, ez dugula ikasten, ze debatea ez da bihurtzen euskararen ikusezintasuna, euskal kulturaren ikusezintasuna nola bihurtu, ikusgarri, aukera ona ote den Samamesen jotzea edo ez, debatea da, ze, berritxarrak gureak dira edo ez dira gureak. Eta zer da gurea? Karo, eta, mesedez, nora goaz, ez? Gorka Urbizu esate zituen gauza interesgarri gehiago, nik uste titular horren osagarriak direna elkarrizketa hortan esaten zuen, bat, gogoan dut, gure mainstreama jostailuzkoa da. Bai, eta hemen hitz egiten du euskal mainstreamaz, baina beti azten zaigu, berak esaten zuen, gure atrofiaren neurria zein den, ez? Eta nik uste horren azpian izutatzen dena dela, ez egin hundi datorren, baina jendea jainkotu gero egurtu alizateko. Uste dut, hori ari dela bihurtzen hemen kirol nazional bat. Haizu, egon barzara beti hor puntuan, jainkotu baino pauso bat lehenago, ze hor ongi,
baina behin jainkotzen zaituztenean, izkutatu zaitez etxean, ze jende dago zai, eskopetekin, kargatuta. Eta, bueno, a ber, hori dena, berriz diot, iruditzen zait, dela, hitz egiteagatik gurea da edo ez da gurea. Horra leherratzen gara beti, korrikako kantua ateratzen da aste honetan, ez dakit zenbat mila ikusle, ez dakit, bale, kritika bai alde kontra, baino, muinean zer dago, gurea da edo ez da gurea? Euskal Herria zatituta dago, gustatu Bai, zainen eta ez zainen baina artean. nik uste dut, tristea da, baina hori da. Eta, karo, eta gurea denez, denok eman dezakegu iritzia hontaz. Karo. Nik uste jendea daukala mimo falta ikaragarria. Ez, iruditzen zait, ez dakit, nitasunaren zea bat bada hor, oso esageratua, nik ez du gehiagik segitzen Facebook, Twitter eta odanak, nire zorioneako, baina sartzen naizen bakoitzean ospaiten dut, baina korrika. Zergatik, iruditzen zaitelako jendiak, edo zer gauzaren aurrian, lehen bizita behin nahi du bera jarri, bera protagonista bihurtu, askotan. Eta igual, itxusikeri bat esaten ari naiz, baina uste dut, funtsean hori dagola. Nahi du, edo zer gauzaren aurrian, bera gainetik jarri. Eta kritikak ematen hasten garenean, ze kritikak? Ze kritika hostia di horiek. Gustatzen zait, ez zai gustatzen, baina hori ez da kritika bat, hori da kasketa bat, barkatu, baina batzutan da kasketa bat. Nahi itzeu gustatu, kakatzarra. Baina hori ez da kritika bat, mesetez, esantzazu ondo dagoen, zergati dagoen ondo, edo esantzazu gaizki, zergati dagoen gaizki, objetiboki. Eta hortik aurrea, eske iruditzen zait, esagerazio bat, ez? Behar bada gure identitate ukatu horren puska da, ez? Ni ukatua naizenez, besteak ere ukatu ditzatela, ez? Ez dakit, ni ez dut oso ondo harrapatzen behin ere sare sozialetako bolo-boloiek ez ditu sekula harrapatzen. Beti txundituta uzten haute, eta azkenean honek esan dunagati da, guria da o ez da guria? Baina nola bukatu ezagegu hor? Ez dut oso ondo harrapatzen hori nik. En fin. Gutasuna eta guretasuna. Hizkuntzaren egoerari berari ere erreparatu nahiko nioke, seguru asko euskal kulturaren egoera hitz egiten dugunean ezinbesteko muina delako, kazetaritzan zein sormen eremuan euskara da zuen tresna. Euskaraldia amaitu berri da, hori ere asko bideratu da datuetara, zenbatekoetara, osotasun bat irudikatu nahi izan da, fase konkretu bateko tartea izan da eta arrakastaz baloratu da eta datozen urteetan ere jarraipena izango duela esan da. Baina euskararen erdiguneranzko joera edo joera hori hartzeko erabakia badirudi gehienetan konplejutik edo txikitasunetik arrazoitu beharrean gaudela. Ez dakit hori ere gure gutasunaren parte den edo sinistea falta zaigun, lehen aipatzen zenuen bezala. Bueno, nik uste hor denetatik dagoela, ez da, batzuk konplejotik hariko dira, eta beste batzuk, ez? Nik ez dakit gu konplejotik aigean, nik besteak ikuste ditut oso arro, baina oso arro eta oso zapaltzaile. Ez dakit fokoa gure konplejoa dan, edo besten arrotasun, arrokeria dan, ez? Hor pixka bat, ez dakit zegillo zan hortaz. Uste dute, gu haina konplejatuta ez gaudela. Behar bada gabiltza oso ajola gabe, eta behar bada oso zabar ere bai. Ze esan egiten dugu, baina gero euskeraz gutxi entzuten dugu. Nik oso jende gutxi entzuten dut euskeraz pasilotan, eta hori hola da. Eta gazteak zesanik ez. Euskeraldia, denak dia honak, nik hori oso garbi daukat. Ez dut uste horrek ez kritikaik ez besteik behar dunik. Baina behar duna da, zabarkeri horri aurre egiteko zerbait, ez dakit zer dan. Eraberean behar da beste maila bat eskoletan. Ni konprenitzen dut, hainbat gaztek euskeraz ez egitea, ez baitute mailarik. Ez dute mailarik, ni sentitzen dut. Gu ume ginanen ikastolak euskaldun duitezun. Gaur egun ez. Gaur egun ateratzen dira eskolatik eta ez dakite euskaraz. Eta hortik aurrea behar dugu euskaraldia, baina askoze gauza gehiago. Behar ditugu
gauza orokorragoak behar ditugu, eskola eta kultura eta dena batera hartuko dutenak. Ez dakit nola egin diteken hori. Azteko sinistu beharko genduke guk ere, ez? Gai garela, ez? Nik, hainbeste aldiz entzuten de kalian atzo ere Euskaraldia eta gero, edo Euskaraldian bertan entzundakoa. Donostin, eta Donostia aipatzen du beti, gertuena hori daukatena, eta teorian hor Euskaldun gehiago dagoela. Endaiako adibidea jartzen hasita, Jesus. Ez? Baina, juna ez kafetegi batea, kafe bat eskatu dut, kafe bat eskatzea batzutan da, kafe bat eta perdon, esate izuenen, ostras, perdon, joe. Ez esaten nahi nintzen, Andre batekin inun topo, kafe bat eskatzea jun, nahi gabe eman inion, da barkatu esan nion, ez dakitze, komo? Eta ez barkatzeko, perdona, no te entiendo. No, pues que nada, que me perdones, que te da, o este que se sanión, ¿es? Es que como no he nacido aquí, entonces, como si has nacido en China, nahi berdintzain nun jaiozean, mesedez. O sea, no, pero mis hijos, ez dakiz zer, ez da. Oraindik ere diskurso hori hor dago, Inglaterra jungo danak ez du hori izango. Ez naiz hemen jaio eta beraz ez dut inglesez, eskubide osoa daukat, inglesez ez egiteko, ez? Hori hemen egunero gertatzen da. Eta nola erantzute zaio, Andre horri? No, pero mis hijos ya saben, nik esan nio, bueno, eskaiozu zure seme alabei, esateko, erakusteko, bizpairuiz, no, pero, es que yo no he nacido aquí. Eta, es que ez dakit, no he nacido aquí horrek zergatik trabatzen ditu nahin beste, ez? Eraberian, ez da hemen jaio, eta konstiente da, ez dala hemen jaio, baina ez zaio arraro egiten panorama dena gaztelaniaz izatea. Ez dakit? Markatu, Nire gai hortan egunaren arabera hanka batean edo bestearen gainean egoten naiz, orduan, ez dakit gaur zegunetan nagoen oraindik. Nik ikusten dudana da, Euskaldunen 100% erdalduna garela. Eta berez, hori ez dela txarra. Baina, sinistarazi digutela, txarra dela. Elebiduna izatea, txarra dela. Eta atzo Donostin zuk eukizenuen perkantze hori, elebakarra izan bazina, ez zen asistituko. Zezuk euskera segiko zenuen, berak gazteleraz ez izun ulertuko, eta pipa bukatu ingo zen. Listo. Baina, karo, nahi gabe, zu bukatzen duzu gaztelera lerratzen, eta zuk, eta denok, eta askotan perkantze gabe gainera. Eta, karo, orduan, nola arro dabiltzan horiek, sinistarazi diguten, txarra dela, hizkuntza bat baino gehiago jakitea, eta gaina horiek hizkuntza bakarra hitz egiten duten horiek, daukatela hizkuntza aukeratzeko eskubidea. Orduan, nola ematen zaio buelta horri? Hori da nik buruan ekatzeko erabiltzen dudan galdera, ez? Nola bihurtu berriz hizkuntza bat baino gehiago jakitea onura bat guretzat. Ez da hizkuntza bat baino gehiago da, euskara, Zenbeak ez dute arazorik inglesa ikasteko, beste hizkuntza bat ikasteko, arazoa dute euskara ikasteko, Bai, baina hori jakina, baina nik esaten dudana da, nik euskaraz badakit. Nik inglesez zerbait esan dezaket, baina, karo, nik ez banu jakingo beste hori dena, ezingo nintzateke jende horrekin komunikatu. Biziko nintzateke, hobeto, seguraski. Talka horiek gabe, zentzu hortan. Orduan, zergatik sinistarazten dit jende horrek, nik hizkuntza asko jakitak, euskera barne, txarra dela. Zergatik? Nor sartu ditu hori buruan? Ez dakit esan. Nik uste sinestarazi digute, sinetsi dugu denok, euskara zaila dela. Euskara zaila da eta privilegiatu batzuen gauza besterik ez da. Eta privilegioa da hemen jaio izana.
oso gauza privilegiatua. Hemen jaio zehalako, bazea genetikoki kapaz euskara ikasteko, bestela ez. Eta zuk esaten duzun hori, euskal ele bakarra banitz ez litzakela zeharik egongo, ez dakit hori hona dan. Nik ere ez dakit hona dan, baina realidadea uste dut hori dela. Bai. Era berean bi mundutan bizi gara. Bai. Baina era berean orain ere bizi gara bi mundutan. Eta gu gara beti haien mundura joaten garenak. Eta nik segin nahi dut joaten haien mundura, ojo. Baina, claro, konturatzen naiz, etengabe ni eta nere saldokoak joaten garela haien mundura, eta buelta ematen dudanean nere saldoan zenbagaren ikusteko, ikusten dut gero eta gutxiago gaudela. Bai. Eta gero geuk esango nuke ez dugula garrantzirik ematen ere. Akonplejatu ez dakit zentzu hortan esatezen duen? Ba ez, gehiago gutxiagotasun sentsazioagatik. Garrantziarik ez ematearena akaso da, ohitu garela eta normaltasuna zerbait kontsideratzen dugula, ez? Akonplejatuarena gehiago esaten nuen, behetik gorako begiradarekin gaudelako beti, eta justifikatzera behartuak edo sentitzen garelako, horregatik esaten nuenik. Nik uste jendean ekatzen dela gerran bizitzeaz. Eta euskara gerran bizitzea da. Zuk euskaraz bizina izatea eta besten aurrean kontra egitea da. Haiek ez dute hola bizi. Haiek bizi dira beren terrenoan. Eta gu gara gure esparrua irabazi nahi dugunak. Beraz, gu gara gerrileroak. Gu gara. Eta horrek nekatu egiten du. Bereziki emaitzak ikusten ez dituzunean, eta hor dago, seguraski etxipen ikaragarri bat, iruditzen zait. Euskaraldia izan edo ez izan, gehiagia auspotzen ez duna, gero animo hori, ez da? Momentu jakin batean animatze gaitu, baina handi gutxira berriro etxipen hortan erortzen gara, zergatik, izugarria dalako, zenbat neurona gastatu behar dituzun egunean, segunetan nun bizizaren, euskeraz egin ahal izateko. Jendeak errezkeri hortara jotzen du, ez? Baina eraberean zilegi da, ezin dezu beti pelean bizi. Hori da gure destino petrala, ez? Pelean bizi beharra. Pelean bizi beharra, eta gainera, pelean bizi beharra, pelean hortan kontrario dauzkazunekin. Gainera. Ze, gauza dien bezala, hartzen duzu euskaraldiko argazkia, argazki ofiziala, eta sentitzen dut hola esatea, baina han dauden erakunde guztiek ez daukate euskara horien ardatzean. Eta dira antolatzaile nagusi. Baina problema da, jende hori gabe ezin dela egin, eta jende horrekin ere ez, eta orduan zeiten dugu. Garbineren Euskal Idazleen elkarteko presidente izendatu berritan aipatzen zuen adibidez, ez da aurrera begira, euskara tresnatzat dugun kide eta elkartek lobi bat osatzea eta instituzioen arteko elkarlana besterik ez zenuela ikusten. Eta idazleak ez direla elite intelektual bat, baina gure kulturaren giltzarri direla, izpideari garen, bertsolari, kazetari, divulgatzaile eta euskara irakasleekin batera. Eta beraz, behar dela nolabait, euskararen edo Euskal Herriko lurralde osoan euskara tresnatzat duten horien guztien elkartze, trinkotze, lobi lan bat. Presiorako edo, aipatzen ari garen aurrera bide horretarako. Bai, ez dakit noiz esan nun hori, ez gogoratzen hola esan detenik ere. Aber, nondik helduko diot? Nik ikustetena da, instituzioek, liburura etorriko geha, errezena hori zaidalako eta hori gehien ezautzen dudalako, ez? Liburu bat argitaratzen den bakoitzian eta jaurlaritzak diru ematen duen bakoitzian, jarri behar izaten da, jaurlaritzak diruz lagundua. Eta guk dana jan egiten dugu. Ez dugu protestarik egiten, ja nekatu beha protestak egiteaz. Fagorri ere ematen dio dirua, baina nik frigorifikotan ez du behin ere ikusi. Jaurlaritzak diruztatua.
ez dut ikusi. Altzairua laguntzen du, eta horiek ez dute jarri behar, gu bai. Gu jarri behar dugu, eta gaina hori erabiltzen da gero guri kontra egiteko. Eta arrazoi osoakin, esateko, ara, laukatu zeate, eta gaina dirua emate izu, eta menudo morro zuena, hoi da, kopeta, iten dezue beti instituzioak lagunduta. Eta, bestek ere bai. Orduan, esan egitena da, gu ari gera gero eta txikiago, eta instituzioek gaina enbutu lana egiten digute. Eta ez dugu kejarik, Ez dugu kejarik, nekatu gehalako, gure artean ere ez garelako elkarrekin ondo konponduko, edo nit zer dakitze trapuzar dauzkagulako, ze herri honetan trapuzarra ditugu, barra, ez? Orduan, azkenean bakoitza bere kasa jarraitzen du, eta jarraitzen dugu gero eta makurrago, azken moikanoa gara, eta hola da. Eta segitzen dugu isilik, eta ez gara gauza lobby lana egiteko, nik hori da esaten detena, gero saiatzen naiz jendea elkartzen eta ez derreixa, hori da. Gure errealidade tristea hori da, ez da? Baina uste dut irtenbide bakarra hori dela. Eta eraberean instituzioiek enbutu lan hori egiten digute eta janarazten digute gure lurraldetasuna. Osea, zuk diru laguntze eta deialdiak ikusten badituzu, toki askotan ikusiko dituzu, zer dakit, komikian, dana dela, jarriko dizue. Diru laguntza eta norra aurkeztu diteke. EAen bizi direnak, edo EAen jaio direnak. Eta beti horrekin nahi geha. Baina, ni nazkatu naiz, hortaz. Eta protesta egiten duzunean, eske legea hola da. Nola legea, baina mesedez, baina ze lege eta ze lege ondoko. Hor daukagu sekulako arazoa, konpontzen ez duguna. Eta horre gaina, izugarri kutsatuta gauzka. Sustraik esango dizu ondo. Nei askotan gertatu zait, Baionan egin du lan, berriarako, edo zeintokitara juten nintzenean, lehenbiziko gauza esate ziatena, baina zuetzea hemengoa. Jode, eta nungoa naiz, Txinakoa naiz, ze kristo. Beti ari gara markatzen. Muga administratiboak markatzen, eta guk ere sinistu dugu. Eta erabiltzen dugu, euskera bera ere hori markatzeko. Zu etzara iparraldekoa, bale. Eta honi, agian berdin gertatuko zaio, ez dakit, Iruñan, baina zu, etzara nafarra. Eta lehengo baten, aberrazioaren aberrazioa entzunun. Ez dakit nola izan, kazetarin bat, gaztelaniatik itzulita, aizalako, seguraski, eta esan nahiko zuen, baskos y navarros, eta orduan esan zuen, guk euskaldunok eta nafarrok, eta ez zaio hortxe trabatzen, ez dio goitik aiten itzorrek, eta sinistu egin du goidana, ez? Orduan, ez dakiz esan behar, barkatu. Lobby lanaren beharraz ari ginen, lobby lana, lobby lan hortan, lehenbizi sinistu behar dugu euskararen lurraldea ez dela EAE. Eta besteak ez direla periferia. Baiona ez da periferia, Iruña ez da periferia. Osea, denak gara lurralde bat. Eta ez dakit. Hori, lehenbizita behin hori daukau sinistu beharra. Eta hortik aurrea, hori sinisten dugun egunean. Eta azten garenean, denak elkarrekin, posible izango dugu lobby lan bat egitea, denok. Eta bestela oso zaila daukagu. Ni nire liburura itzuliko naiz, lobby aipatzen da ez, lehen esaten nuen nola sinistarazi diguten hizkuntza bat baino gehiago tartean euskera jakiteak txarra denez. Gauza bera lobbyarekin. Mundu guztiak normaltzat jotzen du pestizidek euren lobbya eukitzea, gozogintzak euren lobbya eukitzea, altzairugintzak, baina esaten duzu, euskararen lobbya eta kristo guztia nervioso jartzen da. Eta kontra. Bueno, zematariara tragatzen. Orde prea jota jongo dut, Marxialistak indarko dugu, ez?
Hortxe rol jokuaren asmatzaileetako bat. Baina hori adibidez, lorea botatzea tokatzen da orain, ez? Izan da, kaso berrikuntza edo harrigarria puntu batean, ze Durangoko azoka bazetorren euskararen eta kulturaren ibilbidean egin diren lanak eta saritzetik edo aitortzetik, argi zaiola sariarekin eta sormen bekarekin mantzaio buelta bat eta gehiago izan da ideia berriak eta asmo berria dituzten horiei bultzada bat emateko modua eta aurkeztu den saritua izan den proiektua ez da zerbait materialki oso bisuala ikusten duguna liburu bat egitera doaz, antzerki obra bat egitera doaz, edo ez dakizeren inguruko divulgazio proiektu bat jarriko da martxan. Euskarazko rol joko bat, tori. Bada puntu batean, apurtzailea ere, ez dakite paimaitik horrela bizi izan duzuen, ez? Baina, bueno, baikortasunari tartetxo bat egitearen. Bueno, uste tatzo nahiko lore bota zitzaiela, baina uste beren ekarpenik marabillosuena, nire irudirako, da bere irikitasuna. Hau da, beak rol joku bat antolatuko dute, bueno, rol jokutaz dakigu edo ez dakigu, eta segurazki berdin du. Niretzat apurtu dute sortzea persona batekin lotzea. Niretzat hori klabea da. Irikitasun hori, hasteko talde handi bat, nahi dute proiektu bat egin, eta proiektu hortan denak libre deu parte hartzea. Bala, ostra, hori niretzat izugarria da. Eta bada, oain arteko txokokeria puskatzeko modu bat. Rol jokua izan, liburu izan, berdin zait. Netzako ekarpenik onena, hori da. Osea, beak di talde bat, baina talde horta etorri diteke nahi duna, sortu dezake liburu bat, edo sortu dezake beste marxialista, edo fakzio bat esate zenut denez. Sortu dezake nahi duna. Hori niretzat izugarria da, batasun baterako lehen pauso bat, batasuna, bueno, ez dakit batasuna da nitza, ez? Guazen benetan jolastera, guazen sortzera, guazen denok sortzera, hori izugarria da. Zorionak. Bueno, badara matzagu 50 minutu inguru bataren eta bestearen bueltan, adar asko ez dira bat arilkatuta edo soka batean, baina ukitu dira, kazetaritzaz, kultur sorkuntzaz, euskararen egoeraz eta horretarako egin beharreko azizketan aritu gara, iruditzen bazaizu eta artetxo bat irekiko dugu, publikotik egon daitezkeen kezka, iritzi, desadostasun, dena delakoak botatzeko. Hemen, lehenengo bat, mikroana, mesedezan hartu. Mentxe. Bueno, ez dut aipatu duzula behar ni. Baina, badago gauza bat, ni zutzen nagoen eta da Euskadi hitzaren erabilera. Osea, Euskadi, bueno, uste dut, Sabinoaren arabera zela, Euskal Herria hitza, berak esaten zuen zela zerbait kulturala, eta Euskadi politikoa, eta Euskadi hori zen Euskal Herri osoa. Baina azketuetan dago, bai EITB-rekin, eta bai baita ere politikoekin edo askorekin, Euskadi horrein babirtu da EAE. Eta orduan, bani horrein ez dakit. Oso naskatuetan nago, ez dakit, ez zelan zenditzen zareten zuek. Nik arrazoi oso ematen dizut. Segurazki, labegerik gu gara Euskadiko gaztedi berria kantatu zunean, etzan EAE-eri buruzari. Hori aberrazio totala irutze zait, arrazoi oso daukazu. Eta horri ere ez diogu kontraiten, Eta zerbait ekarko da horrekin. Bai. Eta Juan, gure ganatzen zen, eta ez, hau, Bai. Baina gauza asko daude amaitzeko, Eta Euskadira iritsi baino lehen nik entzuten dudan bakoitzean Euskadi irratian, orain Euskadi irratian gutxixago, baino
trafikoa ematen duten bakoitzean Frantziarako mugan ataskoa eta Kantabriarako norabidean ez? Bai, baina oraintsu arte bestea entzun du, barra, eta orain migrantean gorabera guzti hauekin, muga. Hola hitz egiten dugu, muga. Bueno, muga hor ikusten da ere guk nun daukagun gure ardatza. Guk hori modu natural batean biziko bagenu, honezkero topatuta euki beharko genuke esapide bat muga hitza ez erabiltzeko. Berdin zait, migranteak Santiagoko zubian daudela blokeatuta edo ezakit, baina muga gora eta muga bera gabiltza. Zoritxarrez oso barneratua daukagu hori, Eta hortaz jabetzen gara, nire kasuan batez ere, Hendaiara bizitzea junitzanen, ez? Zenbat aldiz galdetu diaten, zemuz bizioten naizen Frantzian. Eta ni, bazu Espainian bezala, eta orduan azte, no seke, jaida provokatzen, ez? Erantzuna berbera da, ni Frantzian bizi ba naiz, zu Espainian bizi zara, baina hori ez dute ikusten. Ikusten dute bestea. Eta gauza bera, ni euskeraz galdezka azteman naiz farmazian Hendaian, la dame español esaten diate, naiz eta euskeraz aritu naizen, haientzat euskara Espainiko gauza bada, ez da iparraldeko antzadan ez. Hori oso barneratu daukau. Eta behar bada horregatik ez diogu beste hitzik sortu. Santillo zubi zorionek horri. Bota. Bueno, nik frantzesez gutxi gora bera moldatzen naiz, eta egon nintzen Bordelenan, egon nintzen hotel txiki batean, eta ni, frantzes, baina, haiek ikusten zuten azitoatik nintzela frantzesa, dori. Eta, nik haien baizketan da, hotelean da, Frantziako kultura erreferentzia batzuk, baitu. Eta orduan, hango jabetako batek galdetu zidan. Esan zidan. Vous êtes basque ou español? Haientzat, bask izatea ez nahi du ipar Euskal Herrikoa. Eta espainiarra izatea da Espainiako. Horren da, zerbait oso bitxia izatea. Cuando se pasa español, eta nik zen, ni zera euskalduna naiz, eta karnetean daukat zera Espainiako estatuaren zera, ez da, baina oso bitxia izatea. Hori bakarrik. Hitzetaraino sartutako zerbait da muga, ez da? Durangotik ara begira jartzen gara, edo badugu hor hemen eta haren, ardatzaren eta periferiaren arteko desoreka handia. Zenbat aldiz esan izan diguten? Igual, ordula urden batera egon da, Hendaiatik, eta ze, orain, araño joan behar duzu berriz. Bai, urrun dago gure... Urrun dago, baina eraberian egunero gogorarazten digute, benetan muga existitzen dela. Egunero dago polizia antxe muga zaintzen, hori ere ez daztu behar. Polizia espainola hile egunero aurkitzen denik, eta frantsesak ere hile egunero. 1000 metodo dituzte guk hori sinistarazeko. Bai, eta ni Iruñara bizitzera joan nintzenean, atea barri izan nuen, nie número de identificación de extranjero. Hori da. Punto. Osa, bestela, ez zara existitzen. Bai, eta nire alabek, behitu askotan, izorratu diten gauza bat, ez da? Ikastolan, Hendaian, behin egin nahi zuten irtera bat, Jaizkibelera. Alegia metro gutxira.
Eta hortarako ikastolak berak eskatu zigun, ez dakize baimen berezi behartzala. Eta hortarako pasaportea behar genuen. Ze pasaporte eta ze pasaporte, Kristo? Zergatik? Ez hola da. Baina lasai, ez badaukazu pasaporterik esan zian irakasleak, zoaz komandantzira eta emango dizue papera. Beraz, poliziak eman behar dit neri baimena, nere alaba metro batzutara juteko. Eta hori normal esaten dizue. Baina ez da zer kostatzen esaten dizue. Gaueko 12 arte dago irikita. Baina ez diazu lertu ordu, no. Baina hori oso sartu daukagu, Bai, horretzen. Esatezu pasillotan ez euskera entzuten, ez da egia, bajo hitz egiten dugu. Lagun batek esan zian, eta uste arrazoi guzti daukela, bitzigara ez dakit komplejoa dan, edo bitzigara ustezko Europa isil bati begira, jantzigo izango gelakon, edo ez dakit. Ni proposauko nuke altu goitik. Ni hasitan hau. Bueno, bada neurri polit bat. Hori eta espainol komunitatena edo, ez da hemen bakarri gertatzen, intzuen ikerketa bat Alemanin, espainol komunitaten ingurun, eta zaharrak jarraitzen du alemana ikasi gabe. Oendik ere, juntzien haguin dela 40 urte, ez du ikasi. Nik ez dut ondo haitu, barkatu. Alemanin, Berlinen nintzen ikerketa bat nintzen Berlinen, eta universitateko lan bateako edo, aztertu zuten komunidade espainola, eta oain 40 urte jundakok, oendik ikasi gabe zeren alemana. Ean seme-alabak die ikasi duenak. Eta, bueno, ez dakit, hoiei behira marko dugu. Alemana euskera bezain zaila izango da. Hoi, ez dien hangok. Bueno, altuago hitz egin behar dugu beraz, mikrofonerik ez dagoenean ere euskara badela erakusteko. Besterik ez bada nire aldetik hause, zeuek bukatzeko, borobiltzeko, gehitzeko zerbait baduzue, azken tarte bat hori bai. Sustraik esan nahi bat, nik uste nahiko matraka eman deula. Sinistu zazute zuena garela. Oso ondo, mila esker, zuei bioi, Garbin eta Sustrai, eta zuei ere bai. Hemen agotarra, eskerrik asko.